Kaixo, G-Suiteko administratzailea bazara eta erabiltzaile baten kontua ezabatzen baduzu, erabiltze hau jabea den dokumentu guztiak ere ezabatzen dira. Eta klaro, dokumentu batzuk partekatuta baldin badaude, lankideek galduko dituzte. Dokumentu hauek ez galtzeko, hau ez gertatzeko, ezabatu baino lehenago transferitu beste erabiltzaile bati. Nola egiten da? Oso erraza da. Sartu panel de kontrolean. Klikatu aplikaciones. G Suite. Ireki Drive eta dokumentuak. Eta hemen azpian, transferir la propiedad. Nondik nora. Guk adibide hau egingo dugu. Hau da, Aldonzaren Drive. Aldonzak, Aldonza izena daukan karpeta bat dauka. Eta hau da, Dulcinearen Drive. Hemen, momentuz, ez dago Aldonza karpetarik. Transferentzia egiten badugu, egia da, alde batetik, mezu hori jaso dugu. Eta beste alde batetik, hau zen Aldonzaren Drive-a, eta hau da Dulcinearen Drive-a. Eta bai, hemen dago karpeta berri hori. Orain bai, nahi baduzu, ezaba dezakezu erabiltzaile hau. Eskerrik asko, agur!